Ura, Eusko Jaurlaritza, ura da, gu gara. Gure kostaldean askorik ez, baina bakarren bat bada. Bai, zelai bat bezala da, ezta? Bai, hain zuzen ere, itsas zelai bat da. Urdaibaiko erreserban gaude, hemen itsasoratzen da Oka ibaia, hau da bere estuarioa, eta hemen landareak halako inguru loitsu batean bizi dira. Idoi hauetan ez dago maldarik eta horregatik landarediak halako marroiska, gorriska, berde koloreko zelai hau osatzen du. Bai, baina hemen igeritzeko nahiko eskaz da. Batez ere itsasbera dagoenean, Markel, hemen ikusten duzunez urik ere ez dagoelako ia. Zelai hauek gainera gutxi eta urriak dira, beraz, errespetatu beharra dauzkagu. Gertatzen dena da, hemen izaten direla karramarro txikiak, txirlak, jendea, arrantzarako beita bila ere sartzen da eta horrek mesede gutxi. Bai, baina ikusten duten esamen marea altuakin ezin dituzke ikusiko, ezta? Hain zuzen ere horregatik ekarri zaitut marea beheran dela, batetik hobeto ikusteko. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.